2017. Urtean onartu zen irisgarritasun plana Astigarragan. Ordutik gaur egun arte, denbora pasada, herriak aldaketa asko jasan ditu eta ikusten dugu irisgarritasun plan hori eguneratu egin behar dugula, ez? Astigarraga pertsona guztientzat, bakoitzak dituen gaitasunak edo zein egoeran dagoela eta herri irisgarria izateko plan hau burutu nahi dugu. Horretarako 3 fase egingo ditugu. Lehen fasea izango litzateke informazioa bilatzea, bigarren fasea gaur egungoren analisia egitea, eta 3. fasea irisgarritasun plan hau eguneratzea. 3 fase hauek egiteko aurreikusi dugu bai herritar, bai udal teknikarien eta ordezkari politikoen parte hartzea ezinbestekoa dela, eta horretarako gonbidatzen zaituztet batez ere herritarrei, lehenengo fasea ja egin dugu, izan zirela auzotopaketak, eta bigarren eta 3. fasera parte hartu ahal izatea. Saioak egingo dira azaroak 14ean eta abenduak 12ean Erribera kulturgunean, arratsaldeko 6etan, eta uste dugu zuen partea ezinbestekoa dela. Beraz, etorri eta animatu.